Tira entzule, Marienian beste edonon bezala eta gelito makinak saioan beste edonoiz bezala, segiko dugu eredu ekosozialagoak mamituz. Ongi izan eta datorren erarte. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren geltokian, telekomunikazioen irisgarritasuna hitz egingo dugu. Horretarako Izarkom ezagutuko dugu. Gaur egun dena da internet, dena da estaldura, baina denori iristen altzaigu, hain zuzen ere, telekomunikazioen demokratizaziorako eta publikotasunerako dagoen ekimena ezagutuko dugu. Gaur goizeko 9:30 eraman dituzte adin txikikoen fiskaltzaren aurrera asteburuan Algortan hildako gaztearen auziarekin lotuta atxilo hartutakoak. 5 dira denak adin txikikoak, 3 mutil eta 2 neska. Satistegi plazaren inguruan larunbat gauean izandako istiluetan 24 urteko mutil bat hil zuten. Odolez zikindutako bilabana topatu zituen ertzaintzak Algortako metroko zaborrontzi batean eta 5 lagunak handik gertu atxilotu zituzten. Hilketaz mintzatu zen atzo ibilaldiaren egunean Amaia Agirre Getxoko alkatea. Getxon ez dugula onartzen, ez ditugula horrelako jokabideak onartzen, gaitzetsi egiten ditugula. Getxo herri baketsua da, eta herri anitza da, eta gure artean bizikidetasuna landu egiten dugu egunero. Eta batez ere, ez dut nahi hitz momentu hau amaitu, gure gertutasuna familiari agertu gabe.
Arrakastatxua izan zen atzoko ibilaldia Bizkaiko ikastolen jaia. Algortako San Nikolas ikastolak antolatuta egin zuten txonbo lelopean. Antolatzaileen arabera eguna biribila izan zen eta herritarren erantzuna itzela. Gogo eta mimo handia jarri diogu aurtengo Bizkaiko ikastolen jaia antolatzeari. 22 urte beranduago, kaleak eta plazak zabaltzen dizkiogu Euskararen jai eder honi eta Euskararen jai honetara hurbildu nahi duten guztieri. Urte hauetan guztietan, ibilaldiak bere jatorrizko helburuei eutsi die. Hau da, Bizkaiko ikastolen jaialdia izatea, ikastolen hezkuntza proiektua ezagutzera ematea, eta erronka berriei aurre egiteko baliabideak eskuratzea. Egun honek duen espirituare azpimarratu beharren gaude. Alegia, ikastolek egunero egiten duten lana hain zuzen, eta urteetan milaka eta milaka familiari emandako besarkada eta euskerari eskaini dion babesa eta indartzeko abagunean. Eskertu egin gura dodaz, gure euskerak bizirik segidu daian, gorputz eta arima emoten daben pertsona guztiak. Kilian Jornet eta Silvia Norskar dira 2024ko Zegama Aizkorri mendi maratoiko irabazleak. Giroa bikaina izan da Aizkorriko maldetan, baita Zegaman ere, irteran zein helmugan. Israelgo armadak gutxienez 50 gazatar hil ditu bart eta Al-Sultango Rafako ipar-ekialdean errefuxiatu kanpaleku baten kontra egindako bombardaketa batean. Israelgo armadak berak baieztatu du erasoa. Azaldu dutenez, arma inteligenteak erabilita egin dute erasoa eta Hamaseko 2 buruzagi izan dituzte helburu. Hasin Rabia, Zisjordaniako komandanteetako bat eta Kale Nagar eremu bereko beste buruzagi bat. Kanpalekua beteta zegoen eta ez dute aurrez usteko agindurik eman. Hori horrela, hildako gehienak zibilak dira. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak iragarri du Espainiak 1.129 milioi euro emango dizkiola aurten Ukrainiari armak erosteko, eta hori aurre ikusten duen akordioa izenpetu duela Volodymyr Zelensky Ukrainiako presidentearekin. Horixe jakinarazi du Espainiako presidenteak Ukrainiako agintariak Madrilera egin duen lehenengo bisita ofizialean. Sánchezek akordioaren garrantzi handia azpimarratu du eta azaldu du Ukrainaren segurtasunari eta defentsari laguntza handia ematea dela helburuetako bat. Arratsalde on deizuela guztioi, Getxoko hilketaren inguruko berriarekin hasiko gara gaurkoan, Getxon labankada zildako gaztearen heriotzarekin zerikusia dutelakoan 5 pertsona atxilotu dituzte eta Bilboko adingabeen fiskaltzaren esku utzi dituzte goizean gaua komisaldegian igaro. Eta gero ez da ala, Paul? Hala da bai, eta txanponaren beste aurpegian gazte bat hil zen larun bat honetan maiatzaren 25ean Getxon izandako borrokaldi batean jasotako labankadaren ondorioz. Amaia Agirre Getxoko alkatea horren gainean mintzatu da ibilaldiaren irekiera ofizialean eta Getxoko herria baketsua eta anitza dela baieztatzeaz gain horrelako jokabideak onartezinak direla adierazi du alkateak. Maiatzaren 25ean gazte bat hil zen Getxon izandako borrokaldi batean jasotako labankadaren ondorioz. Amaia Agirre Getxoko alkatea horren gainean mintzatu da ibilaldiaren irekiera ofizialean eta Getxo herri baketsua eta anitza dela baieztatzeaz gain horrelako jokabideak onartezinak direla aldarrikatu du. Zoritxarrez, esan beharra dago atzo gertatutakoa Getxon ez dugula onartzen, ez ditugula horrelako jokabideak onartzen, gaitzetsi egiten ditugula. Getxo herri baketsua da eta herri anitza da eta gure artean bizikidetasuna landu egiten dugu egunero. Eta batez ere, ez dut nahi hitz momentu hau amaitu, gure gertutasuna familiari agertu gabe.
23 urteko mutila 9 hilabeterekin iritsi zen Getxora eta izeba eta amonarekin bizi zen ordutik algortan. Lagun batzuek labankatu zutela esan zieten biei erasoak gertatu berritan. 5 adingabe atxilotu dituzte hilketarekin lotuta. Vivía conmigo y con mi madre, porque desde que falleció su madre, él quedó con nosotros. Yo estaba con mi madre viendo la tele y cuando llamaron a la puerta así muy fuerte, cuando salgo y unas niñas como que eran amigas de él, que han apuñalado a Felipe. Yo, pero no, él está aquí arriba, no, está muy mal herido. Y ahí fue cuando yo vine, pero ya no lo pudimos ver. Estamos esperando eso, que los forenses nos den el informe y nos entreguen el cuerpo. Euskal Herriko jaiei heldu zona berria, Baionako jaien irekitze ekitaldia arratsaldeko 5etara aurreratu dute. Je vais proposer de passer le prix du bracelet à 15 €. Cette année, nous aurons un coût des fêtes de Bayonne de 4 200 000 €. Je vous rappelle que l'augmentation du coût des fêtes est liée principalement à la sécurité. Or, il se trouve que cette année, nous avons un 14 juillet, jour férié. Vous savez ce que les conventions collectives, naturellement, prévoient pour le travail des jours fériés. Rien que pour cette raison, j'ai un surcoût de 300 000 €. Etorkizuneko festei dagokionez, igande honetan ekainaren 2an egingo dute Euskal Eskola Publikoaren jaia Ordizian. Euskal Eskola Publikoaren 31. jaiaren inguruan hitz egiteko gurekin dugun Aroa Elortzak, Guraso elkarteko kidea. Kaixo Aroa, ongi etorri. Ordizako Eskola Publikoko hezkuntza komunitateko ordezkari eta baita gurasoa zara. Naroa, eta aurten 31. Ospatuko duzue Euskal Eskola Publikoaren jaia, gogotsu zaudete? Gogotsu gauz ilusioakin, urduritasunakin, nola azkenengo momentuko gauza dana, kontxe bertan antolatzaileen, voluntario pila bat antolatzeko bileratxo batetik irten berri gauz, orduan, nasketa bat, ez? Emozio, ilusio, urduritasun, orduan, bator, hartxe dago. Badator, bai, nolako izan daba antolakuntza lana, konta eguzu? Pixkat, argi uki ginun hasieratik, ez ginula nahi bakarrik egun bateko jai baten, eginune urte guztiko planteamentua landu. Planteamentu hauek pixkat 3 ardatzetan oinarrituta, alde batetik inklusioa, beste alde batetik inklusioa eta aniztasuna, publikotasuna eta euskalduntasuna, ez? Orduan prozesu horiek, 3 ardatz horiek lantzeko eta ez soilik mugatzeko egun bateko jardunaldira, behin duguna izan da, Patxi Zubizarreta eta Jokin Mitxelenakin batera liburu bat argitaratu dugu, pixkat bereziki urdanetako eskolan zentratuta egongo litzakela, benetan bertako aniztasunan isla eta ikuspegi pedagogiko eraikitzaile batetik, gaur egungo errealitateak erakusteko beste modu bat irudikatuz, ez? Gero eduki ditugu bi hitzaldi doma inguru, bat euskalduntzearen inguruan, bigarrena publikotasunaren inguruan, eta geratu zaigu denbora faltagatik, 3. bat aniztasunaren kudeaketari buruz, ez? Orduan, dabil izaten izan da urte oso kompletua, gainera ospatu dugu ere bai, Urdaneta eskolako 50. urte horrena, 1000 pertsonentzako tordu batekin, paella zoragarri batekin, ederrakin orduan gatoz, gelditu gabeko erritmoan, ez? Erritmo zoro xamar baten orduan, ekainan bia izango da azkenengo ginda.
Bai, urte osoa zabiltzate orduan lanean, esan berri duzun bezala, Ordiziako eskola publikoan lan egiten ibilizarete, mai inguruak sortu eginaz besteak beste, eta bat duzu oraindik egiteke. Alare Ordizian, bi ikastetxe publiko daude, ezta? Urdaneta eskola eta baita Oianguren institutua. Hori da. Lehenengo haurrezkuntza eta lehen hezkuntza Urdanetako ikastetxean itzen da, eta gero ja Oiangureneko institutuan bertan beste herri batzutako ikasleak ere etortzen dira. Hor dau kokatuta. Ordizi ere kokatzen dugu ere da desoreka oso nabarmenak eta pixkat aldarrikapen bat eta enfokatuta ere igandera begira ere bai, desoreka ikastetxen arteko desoreken abitibide nabarmen bat da Ordiziaren kasuan, ez? Orduan, pixkatere hor kokatzen dugu festa honen errelatoa ere bai, ze iruditzen zaigu, Ordizi bada Euskal Herri mailan punto baten esanguratsua eta aldarrikapenan oinarrietako bat badago, ez? Orduan, testu inguru horretan oso errealitate ezberdinak daude bi ikastetxen artean, baina, esaiteke mugarri bat izango dela Ordizin ospatzea bera, ez? Daukan simbolikotasuna jatorrien, hizkuntzaren eta maila sozioekonomiko ezberdinen artean dauen desorekagatik. Simbolikotasun hori gainera logoan eta baita abestian ere erakutsi duzue, haietan ere nabari da, igartzen da, 3 ardatzetan antolatu duzuela guztia, bai publikotasuna, euskara eta aniztasuna eta baita inklusioa ere, horiek dira azken finean helburu nagusiak. Bai, guretzako, eta abestia ez dut aipatu jarduera horrentzako, baina guretzako ere abestiai garrantzi handia ematen diogu, ze Jon Maia eduki dugu hor, Jon Maiak ere guretzako erreferentzia bat bada, ez? Beste Euskal Herri baten inguruko hausnarketak ere plazaratzen dituelako, eta aniztasunaren, eta beste Euskal Herri horren adierazpena ere ekartzen duelako. Kaukorikoreako gure gurasoak die bertan parte hartu dutenak, abestian sortzaileak, eta bertan hainbat kolaborazio eta bideoklipa ikusten ari zaretenez, Urdaneta eskolako eta institutoko guraso eta familiek eta hartu dute parte bideoklipean, orduan izan da sorkuntza proiektu kolektibo bat oso potoloa, ez? Egia esan, daude ohituta, eta ni Urdaneta eskolako gurasoa naiz, eta gaude ohituta olako ekimen potolak egitera, ez? Urtero egiten dugun festan, ikasturte bukaerako festan, eta gero neguko festa baten ere, baina batez ere ikasturte bukaerakon elkartzen ditugu 800 lagun guk prestatutako paella bazkaltzen, poltsiko guztientzako, denontzako eskuragarri dena, eta horrelako ekintzekin aniztasuna bultzatzen dugu, kohesia bultzatzen dugu, eta, hortengoa izan daia, beste plus bat, ez? Beste plus bat, 50 urte hurreneko antolaketari begira ere bai, gero festari begira ere, guraso elkartetik eta eskolatik bultzatzen diren hainbat ekintzak finantzatzeko erabili nahi dugu ere bai, ez? Hamaiketako osasuntsua daukagun moduan, eta orduan da, oso lantarioa, oso exigentia, iruditzen zaigu ere honek gure oinarria dela eskola publikoko etatea alduntzen, horrek ekarriko du eraldaketa eta horrek ekarriko du publikoaren indartzea. Orduan, 3 ekintza hauek dira guretzako, festa helburu bat da, baina festa baino igual tresna bat da, ez? Helburua baino gehiago. Orduan, enfoke horrekin begira egon gara eta ikusten, prozesu hau urtebete luzatu dena, nekagarria izan da punto batean, baina honek ekarriko digun ondarea ere gure komunidaderantzako oso potoloa izango da. Etorkizunerako lana da beraz, gainera ez bakarrik egun baterako sortua. Gurasoak aipatu dituzu, izan ere guraso elkarteak ere garrantzi handia dute eskolan, ezta? Bai, guretzako gakoa da. Gainera ulertzen dugu hezkuntza komunitatea kolektibo osoak hartzen dagoela parte, ez? Bai, ikasleko osatzen dutela, komunitateak osatzen duela, langileen komunitateak osatzen duela eta familiek ere zer esan zuzena daukatena. Eta hor, ahaztu gabe ere
administrazio publikoak eta udalak eta daukaten zerikusi zuzena, ez? Aurrekoan, adibidez, publikotasunan inguruko hitzaldian ere, bertan ere enfokatzen zen hau, ez? Guazen alduntzera gure komunitatea eta gure familien implikazioa eta abar, ze horrek ekarriko digu, benetan gizarte eraldatzaile euskaldun eta inklusibo baten haziak ereitera, ez? Orduan, oso garrantzitsua da, esaten bezala, guraso elkartearen funtzionamendua edo familien implikazioa, eta horren harira ere, ardatz importanteak dauzkagu, iruditzen zaigunak oso importantea dela, bai, euskalduntasunean ari gara, teknologia libreen inguruko hausnarketak bultzatzen ari gara, oso garrantzitsua guretzako komunitate ezberdinak batzen dituen eskolan sareak ere sustatzea, hor dauzkagu komunikazio kanal berritzaileak martxan jarri ditugunak, daukagu proiektu izar bat ere, eta hau baliabideak bilatza ere izango da eskolako festa horren, domekako festa horren helburutakoa, daukagu proiektuak tamaiketako osasungarria daukana izena, eta horrekin bermatzen duguna da HH eta LH-ko ikasle guztientzako amaiketako osasungarri bat egotea egunero guztientzako eta guztientzat berdina, ez? Orduan, ari gara ekintza txiki, haundi, ertainekin, egunerokotasuneko helburua lortzen, aniztasuna, saretzea eta pixkat gure ardatzoietan indartzeko, ez? Bultzatzeko. Ildo beretik, abestiraren letrari begira ere, abestean ere badio guztiontzat da eta guztiontzat dago. Horrekin dena esaten da, ez? Guretzako, guztiontzat da edozeinentzat, ikuste duzu bezala kolorez betetako herria eta eskola daukagu, ez? Patxi Zubizarreta egonda gurekin, pixkat liburua ere aurkeztu zuen aurreko baten, eta gonbidapen zuzena zuentzako ere liburua eskuratzeko egiteko webunetan, edo bestela beste liburu dendatan, berak esate zigun, aniztasunari buruz askotan negatibo hitz egiten dela, ez? Baina eske gurea da, gure eskolan daukaguna da, belgo dorre bat, eta belgo dorre horretatik aniztasunari, euskarari, bai esatetik egingo dugu, ez? Mundukeriz gauza itxusiz betetako mundu hau nolabait munduketariekin konponduko dugu, mundu konpontzaileak sortzen ari gara, orduan guk hor kokatzen dugu, eta kokatzen dugu ere, eta hauekarriko nahiko nuke behin eta berriro ere, ze aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, ezinbestean ordiziaren kasuan bereziki, hitz egin behar duko ere, ikastetxen artean dagoen doserokei buruz, eta hemen enfokea jarri nahi dugu berriz ere administrazio publikoan, Eusko Jaurlaritzak, bai privatizazioan, baina baita ere desoreken hauen bultzatzean eta publikotasuna alde batera uztean edo deusestearen desburu horretan kokatu nahi dugu ere, ze aldarrikapena izatea aniztasuna eta publikotasuna eta euskalduntzea da benetan hau dalako egunerokotasuneko borroka bat eta egunerokotasuneko aldarrikapen bat, ez? Pelota beste tailatu batzutan gaudena, baina guari gara bintzat hasieratik eta bileraz bilera eta komunitateko dozintopagune erabilita, hau bultzatzen, ez? Ikusten moduan oso aldarrikapenez betetako diskursoa daukagu guk, egunerokotasunean gaude hortan, orduan, gitarago galdetzen badiazu, esango ez dut oso gauza interesantia dauzkagura, hori ere bai, ez? Egia da egitaragoari begirako galderak egin behar nizkizula, baina berdin egia da egitaragoa baino gehiago dela jaia, urte osoko jai bada, azkenean eskola publikoaren jaia, eskola publikoaren aldeko jaia, naroa, bestela ere, badakigu egitaraguari bezga dela begira jarriko, baina konta iguzu zer egingo duzuen domeka honetan, labur esan da. Izan, egun bateko bakarrik izateat, aprobetxatuta familiak ere bertara mugitu daitezkela, osatu dugu, larun batetik hasita, kontzertu majoak eukiko ditugu, besteak beste dupla bertan izango dugu, eta gero igandera begira, izango ditugu ume txikienentzako, pailazoak, magoak, izango ditugu antzerkiak, goazeneko fotokola eta gero musikak ere, kontzertuak ere egongo dira, eta izango dugu ere gurasko elkartea bultzatutako paella jan ikaragarria, eta gero kroketa eder batzuk,
tripa goxatzeko espazioa ere edukiko dugu, baina bai, esandakoa dauzkagu, edukiko ditugu kontzertua, bertako kirol elkarteak ere parte hartuko dute, bertan erakustaldiak izango dute, bakizu rugby adibidez oso ezaguna dela Ortizin, orduan beraiek ere hartuko dute parte, herriko txaranga, musika eskolako banda, erraldoiak, guretzako oso garrantzitsua izan da herriko eragileak ere gurekin izatea, ze iruditzen zaigu eskola bada, izaten bada da herriaren isla, ez? Horregatik nahi izan diegu herriko mugimendu ezberdinei, espazio zabal bat eukitzea, ez? Horregatik, musika eskola, txistulariak, gauda danetik, ez, kirola, ez bakarrik kanpotik ekarri bezik, eta ikusarazi herrian dauden mugimendu ezberdinak eta talde antolatu ezberdinak, bere espazio izan dezala, eta beraiek ere aitortza hau eta publikotasuna hau eta herrigintza hau egiten dutela eta beraiek presenten egin dituen. Egun hortan, orduan, dauzkagu kontzertu pila bat, herri mugimenduko eragileak egongo dira bertan, musikaz betetako asteburua izango da, kalejira, dantzariak, bideoklipa dantza, koreografia ikusiko zen duten bideoklipean ere hori koreografia dantza iteko espazio batera hartuko dugu, orduan, nahasketa bat, uste dut dozein gustotarako egongo dela, eta da apustu bat publikotasunen alde, aniztasunaren alde, euskalduntzearen alde, eta benetan aitortza bat, nolako lan egiten ari den komunitatea Euskal Herri osoan zehar, ez? Baina ze garrantzitsua da nere momentu hau festarako eta ondo aprobetxatzeko, ze lan asko egiten dugu, ordan goazen momentu baten disfrutatzera, guztio batera hartzia, egun polit bat pasatzia, asteburu polit bat, eta hoxe, festagiruan, ze borroka jarraituko du, baina borroka esaten dute festakin ere tartekatu behar dela, ez? Orduan, asteragoaz, asteburu guztiko. Borroka bai, jaia ere bai, ez da? Bai, hoxe. Esan bezala, komunitate handi batean ospatuko duzue jaia eta aurrera begirare lanean jarraituko duzue. Naroa, ondo pasa, kroketa jan, txaranga eta... Paella jan. Hori da. Eskerrik asko biziola, tartean biziola kooperatibai bere elkarlanea erakusteagatik eta kroketxeai eta eragile pila bati ere, bertan horregoteagatik eta parte hartzeagatik olako jai handi baten. Zuri, Naroa, eskerrik asko. Bai, jongo gara, hemen ikusiko gare. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren bideokliparekin goaz jarraian, laster izango gara bueltan. Euria beti gora, lurretik zeruraino, oian aurrakumeak, behan amestalaino, alda ederra gorik herri eskola baino. Guztion artekoa, guztion zategina, xirimiri goxoa, euskara euri fina, bagara esaten dugu, aia ez da bagina. Mundu guztiko jende, ta euri zaparrak, pentsamendu erlijio guztin kaskabarrak, edo norbait dezake gure euri langarrak. Publikoa aido, gazta berde purpurak, arrosak belardiak, artzain replikanteak, koloretako harriak, ordiziko plazara, publikotik jalgia. Publikoa aido, Iragarpenek publikoa ematen dute hurrengo egunetarako. Gorde beldurren aterkiak eta irten kalera.
zabaldu leio guztiak eta utzi publikoaren haize freskoari sartzen. Guztiontzata eta guztiontza dago. Bakoitzak bere pozak, bakoitzak bere minak. Janariak oiturak, amesta imaginak, baina euripe hontan denokara berdinak. Publikoa, aido, publikoa, aido, Euskal Herri berdea, lurri beltza gorria. Publikoa eta euskalduna, biako Euskal Herria. Euskararen temperaturak gora egingo du ordizian, eta Euskal Herri osora eratuko da. Goiz-goizetik familia estrago guztia izango ditugu, eta adi, aniztasunaren eta inklusioaren antizikloia nagusi izango dugu datozen urteotan. Kultura gaietan ikusentzunezko 6 proiektuk jasoko dute apikaren babesa, ekoizle berriei babesa eta aholkularitza eskainiko diete. Ikusentzunezko 6 proiektu izan dira hautatuak Apika Project Lab egitasmoaren 4. edizioan. Ametza Filmsen B klasekoak, Tantak Filmen El Rompeolas, Izar Filmsen Irailak 27, Beatriz de Silvaren Jamaz Mekali, Monjuiken Opera eta Katxarreria eta Platano Boligraforen sustraiak dira aurkeztutako 21 proiekturen artean hautatutakoak. Sektoreko profesionalen mentoretza eta aholkularitza jasoko dute proiektuen ekoizle, gidoilari eta zuzendariek. Miguel Machalski, Alicia Luna edota Marta Suarez izango dira aurtengo edizioan parte hartuko duten gidoigintza mentoreetako batzuk. Ekoizpen mentoretzan bestetik Gloria Peña ekoiztetxearen esku egongo da. Gidoigintza eta ekoizpenean ez ezik, marketing eta diseinu arloetako profesionalen aholkularitza ere jasoko dute. 2021ean abiatu zen Apika Project Lab egitasmoa, Arabako ikusentzunezko ekoizleen elkartearen eskutik. Urte hauetan zehar 27 proiektu aholkatu ditu. Horien artean, Paul Urkijoren Gaua gauekoentzat filma, laster estreinatuko dela, filmatzear dagoen David Perez Señudoren Sakamantekas pelikula, edota garapen prozesuan dagoen Lara Izagirreren Yerma proiektua. Kiroletan Zegamaizkorri mendi maratoia ospatu zen atzokoan, gozatu eder hartu dute Zegamako helmugan piatu zen jende andanak lehendabiziki Jan Hormet. Kataluniarra helmuga marrara bakarrik nagusitasun osoa berretsiz gerturatzen ikustean eta ondoren Malenosa Ikurrina eta guzti 2. postuan helmugaratzen zela jabetzean. Zegamako plaza beste urte batez jendez gainezka ikusi da. Korrikalarien artean urduritasuna eta ilusio nabari zen, 534 zeuden guztire irteeran, aurreskoa dantzatu eta ekin zioten 23. Zegamaizkorreko mendi maratoiari. Eguraldi bustia izan dute aurten, iazkoa baino hobea lukatza ere zenbait zatitan, Aitzak Labainkor eta Belaino hartan egin zituzten 42 kilometroak. Baina bide bazterretan zeuden zaleekin errazago egin zituzten. Lehen segundutik oihuak, txaloak, txistuak eta txintxarriak entzun ziren sutsuki animatu zituzten lastarkariak. Milaka lagun gerturatu ziren Aratz, Aizkorri eta Andraitz mendietara. Gizonezkoen artean Kilian Jornet nagusitu zen, 2 urteren ostean Zegamara itzulita. Errekorra utzi zuen 2022an eta aurten ere lehen minututik alde aterazien atzetik zituen korrikalariei. Lehen kilometroetatik hasita helmugaraino bakar-bakarrik joan zen eta 11. txapela lortu du 3 ordu 38 minutu eta 7 segundotan. Podiuma Eleusin Elazaui berbereak eta Bas Edoieski poloniarrak osatu zuten. Bien artean lehi handia izan zen amaieraraino. Emakumen artean ordea ez zegoen urren argi, kilometroek aurrera egin ala postu zaldatzen joan ziren. Dena 13. kilometrotik aurrera Silvia Norskar norbegiarrak hartu zuen aurrea helmugaraino. Zegamara 4 ordu 29 minutu eta 12 segundotan heldu zen. 2. postua Malenosa Ansa Oñaterrak lortu zuen, atzetik aurrerako lasterketa eginez. Bere lehenengo mendi maratoia zen eta beraz lehenengo Zegamaizkorri. Indartxo eta alai lasterketaz gozatzeko aukera izan zuen etxean, eta emozioz beteta helmugaratu zen. Osaren atzetik Marta Martinezek osatu zuen podiuma.
Euskal korrikalariek oro armaia ona erakutsi zuten. Aritzejeak 4 urduti jaista lortu zuen, eta Malen Osaz gain emakumeen artean Lido Urrestarazuk ere gogor egin zuen, top 5ean sartuz. Naiara Irigoienek berriz mendimaratoian 13. posta lortzaz den ostiralean Zegamaizkorreko kilometro vertikalean gaien duzen 2. urtez jarraian. Amaierara heldu gara, badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.usatarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Laster izango gara bueltan ongi izan. Es de la jungla que suena, de la selva